Kaixo dan hori, hurrengo mezue herriko txiki eta gaztinentzako dalez, mesedez pase eureri pantailie. Listo? Gaur, sorpresatxu bategaz nator, baina sorpresatxu horreri lekuen aurretik, eskerrak emon gure dotzu edaz, bai udalaren izenean, eta pentsetan dut, herri guztizen izenien berba etzen dutela beba, ezta? Eskerrak, zuen pazientziagatik, erakusten zauzien pazientziagatik, lasaitasunagatik, egize da, danok gauzela intzar egiten, aliketaringen zuek ordutxu bete bada bere kalien ikusteko. Baina momentu hori heldu arte, nagusien eredu izeten jarraitu beharko dozue. Ze bai, zuek sarie oingoan nagusien eredu. Eta harro gaude zuetaz. Eskerrik asko, benetan. Kaixo, Bakioko herritarrak eta bereziki haurrak. Sudurgorriok eta udalak gure eskerrona eta zorionak eman nahi dizkizuegu. Koronavirusa pasioan dabilen egunotan, geure herriari eta etxe guztiei zuen maitasuna, alaitasuna eta ostadarra emateagatik. Gu ere zuen bezala etxean gaude. Jolasten, kantatzen, dantzatzen, mozorrotzen, marrazten, etxeko lanetan ere bai. Aspiragailua pasatzen, madalena prestatzen. Laizten pasako da koronavirusa. Eta elkarri emango dizkigu, herriko plaza, musuak eta besarkadak. Aupa, Bakioko haurrak! Zuek bai txapeldunak! Baite zaituztegu! Zaindu! Eta gora Euskal Herria!